Kaixo eta ongo etorri bideotutorial berri batera. Gaur, erakutsiko dizuet nola erabili datu basa. Lehenengo tabla Ointxe enpresan izena, enpresak izango dira. Ze izena, zein da bere urtea, zein da enpresako burua.
guazen hauek ondo jartzea. Vale, lehenengo eta behin jokoaren idea enpresa tablako zein joko atera duen aukeratuko dugu, horaxe. Eta ikusten duzunez, hau atera zaigu. Horaxe dugu, elementu guazen kontra jartzen. Ikusten duzunez ja
entitate guztik. Ba, eta, bueno, onarte gure onarte guzti hau. Espero tutoriala ondo izana eta agur.